Esan nion ezer egin gabe geratzeko ni bertara heldu arte. Banoa, 20 minutu. Zer da? Sandy. Sandy zer? Ba, ibiltzeko atera dut, baina ualetik askatu eta ies egin du. Ezin izan dut harrapatu, galdu eginda. Orain joan egin behar dut. Txakurrak txipa dauka, esan aitari, bera arduratuko da. Agur. Madarikatu bapet. Kaixo. Aurrera. Gure doluminak bieder manoba, Andrea. Imaginatu ere ezin dugu egin zuek egunotan jasan behar izan duzuela. Lagunek Facebookeko talde bat sortu dute. Martiren oroitzapenak partekatzeko. Martiren otek beherakada nabarmena izan zuten azken hilabetean. Hainbat aldiz saiatu ginen telefonoz deitzen. Senarretan ni oso lanpetuta gaude. Imeila ere bidali genizuen. Marti eskolara utzi egiten ari zen, gero eta sarriago. Egiaztagiriak ekartzen zituen arren, zuekin hitz egiten saiatu ginen. Halako papateko aldaketak etxeko arazoek eraginak izan ohi dira. Horregatik, psikologoarekin hitz egitea gomendatu nizuen. Zoritxarrez ez zenuten erantzun. Gaztetxoek sarritan depresioak izaten dituzte eta ez dugu ikusten. Telefonoak badute errua... Noiz hasi zen eskolara utxe egiten.
Kaixo, ezagutu zaitut azkenean. Kaixo? Kaixo, entzuten didazu? Kaixo, Eliska? Entzuten didazu? Cristina. Ez duzu arazorik izango etortzeagatik? Atxeden aldia daukagu. Eskola ondoren joatea pentsatu dut, baina gero hor ikusi zaitut eta... Bai, eskerrik asko. Martik aspaldian, askotan egiten zuen huts eskolara, arazoak zeuzkan? Azken asteetan, ezken nuen asko hitz egin egia esan. Haserretu egin zineten? Ez. Nik uste dut. Beste batekin zebilela. Berezia egin dute Eliskarentzat. Gozatu lastana. Martik utxe egiten zuen eskolara azken asteetan. Agirietan nire sinadura faltsifikatu zuen. Eskolako imeila blokeatu zuen eta enuen ezer hartu.
Nolatan eskinen konturatu zerbait gertatzen zitzaiola. Zuk etzen nuen ezer sumatu. Thank you.